Bad Bunnyk esaten du. Debí tirar más fotos. Baina horiekin, zer egingo duzu gero? Seguruenek Instagramera igo, ezta? Like fabrika horretara. Profil itxia baduzu, zure lagun eta jarraitzaileek soilik ikusiko dute zein gustora zauden oporretan. Baina irekita baduzu, edonork ikusiko ditu zure argazkiak, eta Metaren azken konfigurazio aldaketarekin, orain, adimen artifizialak ere ikusiko ditu. Eta ez hori bakarrik, beste irudi batzuk sortzeko erabiliko ditu. Bai, hala da, profil irekia daukaten pertsonak ez dira jabetuko. Ez zaie notifikaziorik bidaliko norbaitek bere irudia hartu eta adimen artifizialarekin modifikatzen duen bakoitzean, automatikoki profil ireki guztiak materialiturri bilakatu dira Instagramen. Horrek kezkatzen bazaitu, espero baietz, jakin, Metaren funtzio hori desaktibatu dezakegula. Sartu zure profil publikoan, konfigurazioan zehazki. Eta bertan, elkarbanatu eta berrerabili botoia topatuko duzu. Sakatu eta desaktibatu beste pertsona batzuei zure edukia erabiltzen utzi adimen artifizialaren funtzioekin jartzen duen botoia. Desaktiba ezazu lehen baino lehen, zure argazkietatik sorturiko irudiak ezin izango bai dituzu berreskuratu. Eta hauxe esan da, gozatu oporretan eta argazki gutxiago atera.